Kaixo, irakasle. Eskola publikoko irakasle guztiok daukagu, alde batetik, Hezigune daukagu eta Ehizu, hemen sartzen gara plataforma hauetan, sartzen gara gure nanarekin eta pasahitzarekin, baina beste alde batetik badaukagu irakasle.eus izeneko kontu bat, irakasle.eus domeinuarekin. Honekin bi aukera dauzkagu, bata da Googleeko erramintak erabiltzea, hor barruan egongo litzake Gmaila, eta beste bat, Microsoftekoa. Hezkuntza sailak hobesten du Microsoftekoa erabiltzea, baina bietan nola sartu azalduko dugu. Norbaitek ez badauka irakasle.eus bere erabiltzailea eta pasahitza, bere ikastetxeko IKT premia arduradunari eska dezake edo baita ere zuzendaritzari. Beraiek eskuratu dezakete. Goazen ikustera nola sartu gaitezken. Sartuko gara lehenengo Googleera, google.com. Eta hemen hasi saioa emango diogu. Eta ja behin jakinda gure erabiltzailea eta pasahitza zein diren, irakasle.eusekoak. Hemen konturatzen bazarete, Microsofteko logina ateratzen zaigu. Hau da, plataforma guzti hau oinarrian Microsoftek sortua edo, oinarrian dagoelako Microsoftena. Eta hemendik redirigitzen gaitu Googleera. Beraz, berriro sartu behar dugu erabiltzailea. Eta pasahitza. Baietz emango diogu. Eta hemen gaude Googleeko aplikazioetan. Hemen daukagu guztia, Drive, Gmail, da Workspace, arrunta, eta edukiko dugu oraingoz behintzat Driveen edukiera mugagabea. Microsoftera sartu nahi izango banu, Microsofteko aplikazioetara, hemen idazten dut Microsoft, eta hemen sartu behar naiz 365ean, Microsoft 365. Eta hasi saioa, eta berriro ere sartu beharko ditut irakasle.euseko datuak. Ematen diot baietz, eta banago Microsofteko aplikazio guztietan. Hemen ditut Outlook, korreoa, Teams, taldeak egiteko, eta beste aplikazioak. Hemen ere badauzkat. Honek, bai dauka, bentaja bat, abantaila bat. Hemen ematen badiogu, instalatu dezakegu gure ordenadorean, hiru ordenadoretan Officeko aplikazio guztiak. Dohainik daukagu hezkuntza sailak eskainita. Gero, Outlook daukagu. Outlook da, Microsoften posta elektronikoko aplikazioa, Googleena Gmail dan bezala. Eta hezkuntza sailak hona bidaltzen dizkigu, komunikazio guztiak. Irakasleokin komunikatzeko, hezkuntza sailak irakasle.eusera bidaltzen du eta Outlookera, doa mezua. Ez da joaten Gmailera. Printzipioz bakarrik Outlookera, joango litzake. Zer egin beharko genuke nahi badugu, erabiltzen badugu Gmaila eta Outlookera iristen diren mezuak Gmailera joatea nahi badugu, Birbidalketa bat antolatu beharko dugu. Hau, ezarpenetan hemen beheran daukagula ikusi ezarpen guztiak. Eta hemen dago birbidaltzea. Birbidaltzea ematen badiogu, hemen jarri genezake nora nahi dugun birbidaltzea. Jarri beharko genuke gure posta, helbidea, baino hemen jarri behar diogu alias. Eta alias jarrita, Outlookera iristen zaizkigun posta guztiak gure irakasle puntu euseko Gmailera iritsiko zaizkigu. Hemen beste aukera bat ere badago, arauak gehitu genezazke, izen bat ematen diogu, eta beste posta batera bidaltzea nahi badugu, hemen aukeratzen dugu zer nahi dudan, beste bidalketa bat nahi izango banu, aplikatu mezu guztiei, eta hemen bidali honi eta jarriko nuke beste posta bat. Nahi badut beste helbide batera ere iristera. Espero dut baliogarria izatea, eta hezkuntza sailak egia esan, komunikazio bidea hau da, irakasle puntu eus. Eta guztiok martxan eduki behar dugu. Esaiozue beraz, premia arduradunari edo zuzendaritzari, aktibatzeko. Aktibatuta badago, eskuratzeko helbidea eta pasahitza. Agur.